Begira, ma, Superwoman marrazten ari naiz. Ze polita! Zer egiten du Superwoman horrek? Bere superbotereak erabiltzen ditu mundu hobea egiteko. Eta alderantziz egiten badugu? Mundu hobea egiten saiatzen bagara, ez dugu Superwomanik beharko. Ze pena! Bueno, ez dakit. Baina, nola egingo dugu mundu hobea? Bakoitzak bere ingurua hobetu dezake. Etxean, kalean, lantokian. Zuk bezala Fagorren eguzki panelak eginez? Eguzki panelak eginez ere bai, baina ardura soziala seriotan hartuz ere bai. Ardura zer? Ardura soziala da, kooperatibok mundua hobetzeko egiten dugun alegina. Horixe da Superwomanek egiten duena ere. Ja! Guk ez ditugu hain gauza ikusgarriak egiten, baina gauza asko egiten dugu. Adibidez, gure kooperatibek energia hobeto kudeatzeko sistemak dituzte, aldaketa klimatikoan dugun eragina murrizteko. Nik uste dut Superwomanek ez duela hori ulertzen. Ez, behar bada errazago ulertuko du mundukideren bidez elkarlana sustatzen dugula. Brasilen, Kolonbian, Mozambiken, Kuban... Bueno, baina Superwomanek lagundu dezake lantokietan monstruak agertzen direnean. Gure herrian, monstro gutxi dugu. Ordea, badugu arazo bat lantalde parekideagoak egiteko, eta Fagorren hori konpontzeko neurriak hartzen ari gara. Amatxo, langabe utzi behar duzu Superwoman gaizoa? Ezin diozu etokitze bat egin zuen kooperatiban? Ondo prestatzen bada, aukera izango du. Milaka gazte prestatu dira gure eskola kooperatiboetan. Prestakuntza jasotzeaz gainera, kooperatibismoa zer den ikasiko luke Superwomanek. Ondo, nik uste dut Superwoman lantegiko kapitaina izan daitekela. Baina guk ez dugu Superwomanik behar. Fagorren superpotereak taldearentzat dira. Supertaldeetan sinesten dugu, ez superpertsonetan. Ez duzue kapitainik? Badugu, baina denon artean erabakitzen dugu zer egin nahi dugun. Asmo horrekin sortu zen Fagor, orain 60 urte. Eta asmo horrekin jarraituko dugu. Zer deritzozu? Ondo, ni handitan izan naiteke Fagorreko partaide. Nik ere mundu aldatu nahi dut. Izan zaitezke. Etorkizuna dute lanpostuak sortzen saiatzen gara, eta zuk ere egunen batean aukera izango duzu. Baina horretarako, asko ikasi behar duzu. Ikasiko dut, baina bitartean Superwomanekin jolasten jarraituko dut, ama.